Herrixean euskeraz biharratzen daben merkatari askoak hauz, eta gaurkun, eurak euskerin aldeinako apustu erakustea gatoz. Egun, Xavier. Egun, kaixo. Barrure zarte horretik ikusi dut kartela, euskera zartu nahi dut. Bai. Zer da, bezeruntzako gonbidapen bat? Bai, bueno, bezeruntzako gonbidapen bat, eta ona sartzen da ikustixek, konturitu deixen, bebai, gure zerbitzue euskera zizkaitza dule, osotasunien. Eta, bueno, bebai, ba, ona sartzen da gentie, nahiz eta euskaldun eizen erberaz itxinagenak abien, gonbidatzeko, hemen zikiran euskeraz egiten. Egunon. Opa, egunon. Zuk beti eukixazo argi euskeraz biharrango zenule. Eta entera da, faktura be euskeraz imprimitu zuzela. Bai, euskeraz biharra, bai, euskeraz hasinaz, euskeraz bizinaz, eta euskeraz nahi dozegi bizitzen. Orduan, ba, bai, pentsatzen dut, gaur parte pene bera duela danok, euskerazko hoxe bultzada txiki bat bara betxeko. Txikitxe joan dixe, ez da, izagun. Eta tikine bai, hau etiket baieko asuntuaz, obligazkune pintxea, ba, hasiera baten arderaz eta horren dena. Euskate, eskolokain itxun, eta errek edarri bilitxe, ba, bueno, lorturote fakturie eskoreaz izati, eta, bueno, hasi edo izaba dakatena. Ba, fakturie eskoreaz urtetik, bat, zer dan, baina, bueno, fakturie eskoreaz da. Egunon, Javi. Hola, egunon, garazi, zer ondo? Ondo, zer ondo? Bai, ondo, ondo, bai, eskerrik asko. Mandarin. Bi, laro eta iron meziriz. Ah. Oso ondo. Tres. Amitxik. Bost eta bost. Eskerrik asko. Egunon, Amaia. Egunon, Garazi. Zarreran ikusi dugu zure zerbitzu euskeraz emoteko autu hartu zule, ezta? Bai, bai, alantxenik, hombre, iristen gazta, bai, indorra zen parte, zo alantxenik xamper zabela, bai, baina, bueno, bai, ez dakau aukera handi xebe, baina den da txikixinan partez, bai, xeba, kartelak, produktun ezaugarrixak, eta proveedori pelaguntzezkun neurrixan batzua izatetazua zuen, ba, niri pini ba, osagaxa zeintutak azen euskeraz eta kartel batzuk egin eta hori, alegintzen di, eta ba, bai, aldan neurrixan etxen dut tikik eta euskeraz ipini, eta gero egunerako tasunin bezerun arreti, ba, bai, euskeraz zein, eta nahiz eta bezeruke hon erralunak bai, eta euskaldun barrixak eta dana, ba, askorek ezkertzen da, bai, norberak euskeraz etxiteure belarriz etxen junteko, eta bai, holan txentzen zaten dut. Eta animalixakin euskeraz itxasu? Bai, animalixakin hortxe bai iztagatela iselako arazoik. Igual da, ondarrutarra esan, mutrikuarra esan, debarra, atzerriku, inglesa, frantzesa, eta dana gaina primeran ulertzen dabe euskeri, eh? Hori izan daik egin xerala, dana kontondo ulertzen dabeela.